Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, semideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aitza zeruetan jainko ari, tapean gurean gizonari. Egin dezagun otoitz, jainko jauna, zugan itxaroten dutenen indarra, entzun bihotzonez gure otoitza, eta zu gabe, gizakiaren aurregiak ezer ezbait dezake, emaiguzu beti zure graziaren laguntza, zure aginduak betez, zuretzat atsegingarri izan gaitezen, gogoz eta egitez, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Ezekien profetaren liburutik, honela mintzo da jauna, zedro handiaren gainetik, adar bat hartuko du eta landatuko. Haren adar muturretik, kimu bat kenduko du, eta mendi garai baten gainean landatuko. Israel mendi handiaren gainean landatuko du. Adarrak zabalduko ditu eta fruituak emango, eta zedro tantai egingo da. Era guztietako legaztiak biziko dira haren azpian, haren babesean egingo dute kabia, eta lurreko zuhaitz guztiek ezagutuko dute, ni naizela jauna, zuhaitz handia zapaltzen duena, eta zapaldua zutierazten, zuhaitz ezea iartzen eta iarra ezetzen duena. Nik jaun honek hala esan dut eta hala egingo, jaunak esana. Jauna du. Erbestean, sinismen argitan bai gabiltza, gure begiz ikusi gabe,
Uste honau dela nahiago dugu gorputz honetatik atera jaunarekin bizi izateko. Horregatik, ahalegintzen gera jaunari atsegin izaten, bai gorputz honetan, bai gorputz honetatik kanpora. Guztiok Kristoren auzitegian agertu behar baitugu, bakoitzak bere hartzeko, ona ala txarra, bere gorputzaren bidez egin duenaren arabera. Jaunak esana. Eskerrak zuri ona. Aleluia. Aldiatan Jesusek honela esan zion jendeari, Jainkoaren erreinua lurrean hazi egiten duen gizonaren antzekoa da. Gizona lo dago gabez eta jaikitzen da goizea. Hazia ernetzen da eta azintzen dihoa, eta gizonak ez daki nola. Bere berez ematen du lurra guzta, lehenengo lastoa, gero burua eta ondoren galburuaren beteko alea. Eta alea pres dagoenean, igitaia erasten zaio, helduak bai gaude gariak. Beste hau ere esan zien, zeren antzekoa dela esango dugu Jainkoaren erreinua, ze parabolatan adieraziko dugu, mostaza haziaren antzekoa da. Lurrean ereiten denean, hazirik txikiena da, baina jaiotzen denean, gora dijoa, eta barazki guztiak baino handiagoa egiten da. Adar handiak botatzen ditu, txoriek haren izalpean kari egin ahal izateraino. Horrelako parabola askotan hotsegiten zienitza, haiek uler zezaioketen neurrian, eta parabolarik gabe ez zien hitz egiten bere ikasleei. Ordea, bakarrean dena agertzen zien, jaunak esana. Eskerrak zuri ona. Gaurko igande honetan, bereziki izen eta eskubide hori despegia egiteko hemen elkartu gara. Bere jaioterrian, hainbeste urtez, irinean, miserikordian egon da gero, azken arnasa eman du, eta guk, sagerezake, kristau legez, bere herrian meza eskeniko diogu jangoikoari. Beti jangoikoari hildakoen alde erregutzen diogunean, alde batetik egiten dugu esker honez gogoan hartuta pertsona horiek zenbat gauz eman izan dizkiguten, bakoitzak bere posibilitate neurrian, eta bestetik ere egin behar diogu otoitz jangoikoari konfiantzaz. Jakinda, berak estimatzen dituela gure erregu. Eta gainera, esan genezake, bere borondatea dela denen salvazioa, denen zoriona, maite gaituelako. Zuzen ere, ospatu ditugu, Jesusen eta Mariaren bihotzak, egun eta atzo, eta batez ere honi adidezke digu jangoikoak. Halako pake handi bat sumatu behar dugula bihotzean, jakinik berak maite gaituela. Berak beti guretzako hoberena, mesedegarriena nahi izaten duela. Eta gaurko evangelio honetan, bi parabola entzun ditugu, lehenengoa, batez ere Samirekin da ibiltzen geranok askotan entzun izan duguna, beti dedikazioak, hasierako konjuruak eta egiten direnean, hau izaten bai da, lau evangelioetako bat entzuten dena. Eta honek, lehenengo zati honek, gogorazten dugu errealitatea dela. Azken finean, gu gizakiok mugatuak gara da. Naiz eta asko jakin edo gutxi jakin edo indarra handia eduki osasun normatx, baina mugatuak gara da. Eta azken finean jangoikoaren eskuetan gaudela. Eta fruitu ematean, mesede egitea eta azken finean jangoikoari eskatu behar dugun doai bat dela. Zuzen ere, bere garraziaren bidez, bere indarraren bidez ateratzen gara aurrera, eta ez gure bertutea edo gure indarra edo gure jakindudiaren gatik. Baizik
eta beti Jaungoikoari zor diogu hori dena, eta berari eskatu behar diogu humiltasunez eta konfiantzaz baita ere. Eta gaurko bigarren zatian, eta oso gauz Jesusek askotan nolabait transmititu izan digun errealitate bat agertzen zaigu. Eta da, Jaungoikoak estimatzen duela batez ere sentzilloa, humila, gauza txikiak, barrenen daudenak, eta ez dela liluratzen gauza ikusgarriekin. Hau da, guk humanook, guk badegu arrisku hori, gauza ikusgarriak, arropa ikaragarriak, ez titulua dituan, edo gauza ikusgarriekin liluratuta bezala gelditzen. Jaungoikoak barrenera ikusten du. Ez da liluratzen kanpoko gauzekin, gauza txikienetan, gauza humienetan ikusten ditu, esan genezake, benetako errealitaterik handiena. Eta nahi du, gu ere saia gaitezela. Egunerokotasun horretan, elkar maitatzean, detaile txikienetan, hor hartu dezakula Jaungoikoa. Berak, mila modutara adierazi izan zigun Jesusek errealitate hau. Bai, bere bizitzan, Jesus etzen etorri mundura eta jaio jauregi izugarri batean, ez dakit zenbat sarbitzak izituela eta jaio zan estate pobre batean, kabere artean, bizitu zan baita ere modu horretan. Erakutsi zigun, gauza txiki horietan, pertsona izan daitekela handiena. Gaurkoan, Bizenta despeditzen ari geran honetan, hoiz eskatzen digu Jaungoikoari berak, bere bihotzean, bere humiltasunean bizi luze horretan, ikusi duen guztia saritu dezaiola. Berak atsedena bezala, goitu zelu hartan, badakigu mundu honetan ez gaudela betiko, lehen edo berandugo tokatuko zaigula pauso hori ematean. Ez dakigu noiz, nola, non tokatuko den, baina badakigu tokatuko zaigula. Horregatik eskatzen diogu bihotzetik Jaungoiko onari, bere alaba honi eman dezaiola betiko zoriona, betiko atsedena, jakinda baita ere, berak handik gure alde egingo duela. Sinisten dut Jaungoiko eta guztidun, zeru lurren eginea. Sinisten dut haren seme bakar Jesu Kristo gure Jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Birjinagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekatua, gurutzean hiltzatua, hila eta hobiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jaungoiko eta guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Santuen elkartasuna, bekatuen markamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskar dezagun, estu eta larri bizi diren guztien alde. Jaungoikoak laguntza eman dezaiela, lagun urkoarengan ere gertutasuna senti dezatela. Eska dezaiogun Jaunari. Eta gure hitako alde gaurko meza santuan bereziki gogoan hartuko dugu Bizenta Eskudero Leonet. 95 urterekin Iruñean hildena. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan,
Euska dezaiogun jaunari. Entzun egin hona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jainko jauna orain eskaintzen dizkizugun doaietan arkitzen ditugu bizitza honetako janaria eta bizi berriaren sakramentua. Egizu gure gorputz arimak ez daitezela gerta inoiz ere haren laguntzari gabe Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaun zuekin gora bihotzak eskerrak hangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen honai eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu jangoikoan guztidun beti ere gorri. Zugan dugu bizitzea, ibiltzea eta izatea eta gorputz honetan bizi gerala ere egunero sentitzen dugu zure maitasuna eta betiko biziaren hasiera ere badaukagu eta Jesus hilen atzetik piztu zuen espiritua lehen doai bezala daukagunok badegu itxaropen betiko salbamen izango zaigula bazko misterioa. Horregatik guk ere eskerrak ematen dizkizugu eta zure aintzak goresten dugu aingeruekin batean kantatuz. Santu, santu, santua, dira guztien jainko jauna, zerura beterik dauzka zure bizitza. Hosana zeru Santu zerabai jauna eta santutasun guztien iturri. Santu egizkizu bada, egitarro hauen espiritua itxuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorpuntz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoaga, ogi hartu eta eskerrak emanez akitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza da zuentzat emango dena. Afalondo berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza eta itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire egoera. Hau da sinismenaren misterioa.
salbamenaren jaiza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egiten zara, gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasuna Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna Kristeko itxaropenean ganduren gure senideak eta hiendako guztiak, bereziki izenta eskudero. Arritzazu zure aurpegiaren argitan, errugizak izkigu errengu, guztiok betiko bizitzen izitezagun. Hangoikoren Ama Maria Toartsuarekin, San Jose bere senarrorekin, apostolo santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santu egin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semenearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, hangoiko guztiunari, Espiritu Santuarekin batean, ospetantza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindun da erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan beri zure izean, etorri zure reinua, egin berri zure naia, zerua bezala lurrean eman guztuko, egunontako ogia, barkatu gure zola, gugeren gure zorunari, barkatzen diegun ezkero, eta ez duten tanbia eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sento. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea Jesu, erregetza, zurea oste, harinara, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esnada apostolien parte uzten dizuen bere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu pakea. Hangoikoaren dutxa, zuken zen dezu munduko pekatua, hangoikoaren dutxa, zuken zen dezu munduko pekatua, Ona hemen hangoikoaren dutxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maila dituak. Jauna, Ni ez
hemen zure etxea. Beronen alde ospatu bai dugu Pasko sakramentua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berinka zaintzatela Jainko guztiaduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean.